Baina guk, 14 urtegaz, hasi gari zen eitzen sekretariado. Bertan, monjakaz. Bertan, antxa hasi gari zen eitzen. Da gero, juten gari zen, a la Escuela de Comercio Bilbora, esaminaten. Baina, gure preparazio nuen zen zen apurbet badakizue, bajutzue, da dana suspensu eta suspensue. Baina, ikasi duen makinera, ingles, bueno, takigrafize, ingles bebai, badakizu ez da, lau berba. Bueno, baina neko. Da lantxe, da 16 urterat egon azan eskolan. Ni bebai, eta gero itxik gendun. Eta batzuk segiduten zenduen orduan, 16 urterarten, ez da? Bai, sekretaria doik ezten, takigrafizetan moten gendu zen. Bai. Da, bueno, ondo. Eta eurek monjak irekasten eutzuen? Bai. Da gero hori esaminaten Bilbora, Eskola de Komerziora. Eta inglesa bere moten zenduen, Bai. ze monjak asostantzean eskolan inglesak eta holangorik esan emoten. Guten gari zen Mariala inglesaine. Andra bat zerien Inglaterran bizizana, edadekueia, da, ari zine juten gari zen, eskolatik urten da, juten gari zen. Baina lantzimin, eskari zen juten, jesarritzen gari zen kalien, kotxetxun batia pasate bazan. Da, kalbi entzun, zer da, eta egun baterako etzera bota dozku zen, mojak. Baina, haren inglesa zelako izan zen esan. Bueno, etzeko inglesa. Berak ikizi baina, baina, hombre, hori espanjakin askorik. Edo zer esaten man, baina, bueno, ondo zer ikizi genuen. Da, zer esaten man? Gero erderi bezpanok inona, eta esaten man, goma de borra esan biherrein, borra de gomar. Barrepilo bat etzen genuen, beraz, baina ondo. Beren etzien genuen, hori aparte eskolatik urten da gero. 1 peseta pagaten duen. 1 peseta. 1 peseta izan. Bai, ordureko neku izutezen, 1 peseta. Neska bakarrik. Ez que gure eskolia izena neskana bakarrik. Namutilena, aparte beste leku baten egon da. Horretako baku neskakaz da mutilekaz.